Maketa lehiaketaren denbora makina beste behin martxan jarri eta 2003ra bidaiatuko dugu. Urte hartan Kerobiak irabazi zuen. Ezagutzen duzu abeslaria? Bai, Xabi Bandini da. Gerora, artista eta asteroide fama berak izan duen arren, garai hartan teklatu jotzailea zen Kerobiako kiderik espiritualena. Begira. Urte honetan, Kautak irabazi zuen entzuleen saria. Hortxe duzue Mikel Moreno orain dela 20 urte. Eta begira, kafe antzokiko piroteknia efektuak. Ilaski Serranok aurkeztu zuen galaura noski. Izaro Iraetak el luke horrelakorik onartuko. 2004an Cristina Solanoren KS proiektuak irabazi zuen maketa lehiaketa. Xabi Solano neba ondoan gitarra jotzen zuela edo berak esaten dion moduan, sokadun trikitisa. Urte honetan gazteak dirua soberan zuela ikusita, gonbidatuak ekarri zituen maketa lehiaketara. La Pulkeria talde Valentziarra izan zen Bilbon gauak behar zuen puntu exotikoa jartzen. Eta orain, 4 urteko saltoa egingo dugu. EITBko eta Gazteako langileek ez zituztelako finalak grabatu. Txalo bat guretzat. 2008an maketa lehiaketako finalistekin saio bereziak egiten hasi zen Gaztea. Urte honetan gainera, maketa lehiaketako promo berezia prestatu genuen. The Beatles banatu izanaren errua ez da Joko Onorena, gure Jongirena baizik. Pero si da Gaztea irratirako. Lain izan zen 2008ko irabazlea. Leire Letu eta Javi Riberori Instagram bidez bidali genien bideo hau. Ikusi bezalaxe blokeatu egin gaituzte. 2009an etzen maketa lehiaketarik ospatu, hortaz 2010era goaz. Zaila da urte hartako edizioa nolakoa izan zen hitzez azaltzea. Hobeto azalduko du All Reasons taldeko gitarjoleak oihu honekin. 2010an 20 urte bete zituen Gazteak, eta denetarik ikusi genuen urte hartan. Heavyak, musikari lasaixiagoak, poperoagoak, eta begira, Xabi Ju izan aurretik enkoreren astapenetan. Zain talde bizkaitarrak irabazi zuen txapelketa paranoiatxu eta guzti. Munduaren norabide aldatzi edo. Paranoiatxo bada. Entzulearen saria ere Bizkaira joan zen 2010an, Lore Beltzek jaso zuen. Urte hartako momentu honekin bukatuko dugu gaurkoa. 15 grados taldeko liderrak desenfokado abestia aurkeztu zuen, bere mikrofonoa desenfokatuz. Datorren astean gehiago urte guztietako irudiekin. Edo hori espero dugu gutxienez. Kaixo, ni Leire Berasaluze naiz, Leire Letu, moduan ezagutua ere bai, eta... Bueno, nik Lain taldearekin irabazi nun 2008 urtean maketa lehiaketa eta guretzako izugarrizko esperientzia izan zen batez ere, nik adibidez 16-17 urte nitulako eta beste taldekidek ere bai, eta guretzako izugarri izan zen, izugarrizko trampolina eta bizitzan ahaztuko ez deun esperientzia bat. Eta, guztiak animatzen zaituztet, aurtengo maketa lehieketan parte hartzera. Besarka handi bat eta muixu bat. Gaztea.